Izti Alkorta, Jaurlaritzako Hizkuntza Politika Sailburu ordetzakoa eta Jasone Mendizabal, Euskaltzaleen Topaguneko zuzendaria. Aurrera. Bueno, egun guztioi eta eskerri beroenak Gipuzkoako Foru Aldundiari plaza hau eskaintzearen gure proiektu aurkezteko. Euskarak 365 egun, hizkuntza ohiturak eta gizarte aktibazioa Euskal Herrian eta elkarrekin bultzatzeko proposamen irekia da eta halaxe gatoz, gonbidapen batekin gatoz. Eta, bueno, pixkate nundi datorren ekimen hau kokatzeko zertara datorren azalduko dizuet. Bueno, saio honen izenburuan ere bide gurutzea aipatzen da, eta bide gurutze horrekin bueltak aritu gara azkenean, eta hori gainditzeko alegin bat da gurea. Uste dugu horretarako barrikuntza asko behar dela, eta hemen, bueno, justo horreko saioan entzun duguna izango da gurearen oinarri handi bat, barrikuntza hori ja bultzaka dabilena herrietan. Eta era berean iruditzen zaigu, bueno, esperientzia horiek be, aurrera ateratzekotan gure ohiko erosotasun espazioetatik atera behar dugula, ez da? Eta, bueno, pues, pausutxo hori eman da, justu guretako barritzaile izaten ari da, ba, elkarrekin gauzatu dugun elkarlan bidea, eta nahiko genukena da, gizarte osora zabaltzea ba, bide hau, ez da? Nola baite, zubigintzaren garaia dela uste dugulako. Orduan, aldekotasun simbolikotik Euskararen alde gizarte zabala dago eta hizkuntza praktika zehatzetara salto egitea da gure proposamena. Eta mikroan, gauzatzen ari dien esperientzia, bueno, nolabait Euskal Herri osora zabaltzeko asmoa da gurea eta jabe gara horretarako pedagogia, sozial, sakona eta trenko egin beharko dugula datozen hilabeteotan. Bueno, azalduko dutzuet labur-labur, zeintzu dian lanildo honen helburu nagusiak hiru dira, naiz eta bueno, azpian gauza asko dauden. Alde batetik, bueno, ba, hizkuntza ohiturei astindu bat ematea eta horretarako behar diren tresnak eta babesak artikulatzea. Tokian tokiko euskaltzaleak eta erakunde euskaltzaleen arteko lankidetzak berpiztea eta berraktibatzea izango litzake bigarren helburua. Hoiek nolabait Euskal Herri mailako babesekin eta erakunde askoren babes eta aurrera pausuekin hornitu nahiko genituzke. Eta, bueno, proposatuko ditugu, ez, aurkeztuko dizkizuegu, ildo honen bi ekimen nagusiak, baina kontua da hor praktikatuko duguna, ero hor abiatuko duguna, gero denporan iraunaraztea. Horregatik epe luzeko lan ildoa da nolabait bultzatu nahian gabiltzana. Uste dugu gizarte osoan daukagula horretan parte hartzeko aukera eta ardura. Eta ba, horixe partekatu nahiko genuke zuekin guztiokin. Eta uste dugu gainera gune ezin hobea daukagula orain, ezta? Lankidetza soziopolitikotarako ba, inoizko ba, baldintza hoberenak ematen dielako. Eta bestetik berritzeko ikaragarrizko premia dugulako. Bueno, unon. Bueno, Jasonek esan du, nola bat jebe, berritzailea dela, gu proposatzea guazena, ontan, baino berria da, egin nahi duguna berria delako, baino batez ere nahi degun hori lortzeko planteatzen dugun modua, ere berritzailea delako, ez? Jasonek esan duzun bezala, ba, urtea dana mazkigu, ba, handa hemen Euskararen aldeko ekimenak pentsatzen, sustatzen eta martxan jartzeko saiakarak egiten, baina uste dugu ja garaia badela ba, jauzi kualitatibo bat eta jauzi kuantitatibo bat emateko. Euskal gizartearen gehiengoak badu ja da Euskararen aldeko jarrera bat, baina ja momentu eritsi da gure ustez aldekotasun horretatik ja ekintzetara ja jaisteko. Egiteko moduan ere berritzaileak gehala, esan dut, edo behintzat nahi dugu izan, egiteko modu horretan, ba, batez ere elkarlanean aritzeko modu bat planteatzen dugulako, eta hori da helaraziko dioguna mota guztietako eragilei, ez.
Elkarlana hiru planotan gauzatzea plantatzen dugu, alde batetik gizarte eragileen eta erakunde publikoen arteko elkarlan batean gauzatuko beharko litzateke ekimena, bestaldetik tokien tokiko kolektiboen eta nazio mailako kolektiboen arteko elkarlan bat egon beharko litzake nahita nahiez, gure ustez, eta euskalgintzan zein bestelako esparrutan ari diren eragileen arteko, euren arteko ere elkarlanean ere elkarlana beharrezkoa izan beharko litzake ekimen hau aurrera emateko. Ez gara utxetikan hasiko, badaude esperientziak martxan jarrita, aipatu dugu Lasartoriako esperientzia, aipatu da aurreko udaltupeko jardunaldietan Egia auzoko esperientzia, Agurainekoko 35 ordu euskaraz esperientzia. Beraz, tokian tokiko alegin horrei, nahi ditugu horrein oihartzun nazionala eman edo eragin nazionala bat eman. Zergatik, helburu berdina partekatzen dugulako, elkarlanean sinisten dugulako eta elkarren beharra dugulako, ez? Ez da kanpaina bat, obintzat ez du kanpaina huts bat izan nahi, Jasonek esan duen bezala, lanildo bat da, arnaz luzeko lanildo bat, gizartean eragin nahi duna, pedagogia egingo dena, ohituratan eta jarreretan eragingo duena, eta nolabait, era guztietako entitateak konfort gune horietatik mugituko dituena. Ez. Eta, bueno, esanduko dizuet, proposamena zertan oinarritzen den, bi oinarri ditu, bi plano, eta bi ekimen izango dira lehen fase honetan bultzatuko ditugunak. Oinarriak, aipatu dira, jada, ez da, alde batetik, euskaltzaleen nahia eta herritaren nahia hizkuntza praktika zehatzetara eramatea. Eta horrekin batera, hiztunak bakarrik ezin duelako, baldintza sozial berriak bultzatzea izango da bigarren oinarria, eta horretarako erakunde eta eragile anitzak enplazatuko ditugu, urrats berriak eman ditzaten babes hori artikulatzeko. Bi plano, herri-zerrikoa, eta hori izango da, oinarria, jada bultzaka ari direlako zorionez, herrietan euskaltzaleak, eta horri nolabait bigarren planoa erantzi nahi diogu, Euskal Herri mailakoa, eta horregatik nahiko genukena da, herri-zerri edatuko den dinamika hau, 11 egunez, guztiak elkarrekin Euskal Herri osoan gauzatu alizatea 2018ko urte bukaer aldera. Orduan, bueno, aurreratu dut pixkat ekimenaren izaera, hori dira planoak, ez da, eta bi ekimen aipatzen ditugu, bi ardatzetan artikulatu nahi dugulako gure proposamen hau, alde batetik norbanakoei luzatuko diegu erronka, norbanakoak, baietz 11 egun euskaraz elkarrekin dinamikan parte hartzera gonbidatuko ditugu, ahalik eta herritar gehien parte hartzera gonbidatuko ditugu, pixkat lehen Pellok azaldu duen belarri prest eta hau bizi dinamika horietan aurrera egin dezaten. Eta, lehen esan dugun moduan hiztuna bakarrik ezin du, eta hori nolabait posible izan daiten, Euskal Herri mailako babesa eta elikadura eskainiko diegu, erakunde anitzen be neurriak lagun dituztela. Erakundeek 2019ra begira aukiko lukete euren etxe barruetan hartutako neurriak aurkezteko eta bizibilizatzeko espazioa. Bueno, ta nola egin nahi dugu edo nola eramango duen aurrera ekimen hau, ez? Bueno, parte hartzea hiru modutara definitu dugu. Alde batetik, herrie beraiek izango dute aukera inskribatzeko edo ekimenean edo erronkan parte hartzeko, erakundeak ere izango dute aukera eta gero norbanakoak edo herritarrak. Herriak inskribatzeko balira, herrietako batzordeak sortzea da gu proposatzen duguna. Herrietako batzordeetan euskalgintza, bertako euskalgintza soziala esango genuke eta udala batera aritzea proposatuko genuke. Baina konstientegia herri batzuetan hori ez dela posible izango, beraz aukera ere ireki dugu erakundeak izan elkarte, enpresa, unibertsitatea,
aukera eman diogu behai eurek ere izena emateko eta bai erronkan eta bai 2009an plantatzen den urrats hori aktibatzeko. Eta hirugarren plano batean herritarra ditugu eta bueno, norbanakoak baietzamek egun euskaraz elkarrekin dinamikan parte hartzeko izena eman barko dute. Peio lehen esan duen bezala, bi perfil horiek erabiliko ditugu, belarri prest eta obiziak, eta bi perfil horietako horien artean izena eman beharko dute herritarrak. Bueno, obizi izateko, hizkuntz gaitasuna, euskara erabiltzeko gaitasuna maila eduki behar du, eta belarri prestak izateko, ba, euskeraz hitz eginez, baino ulertzeko gaitasuna eduki beharko du. Izen amateko baldintzak plantatzen dugu Euskal Herrian jaio bizi edo lan egitea, 16 urtetik gorakoak izatea, eta, bueno, esan duten bezala, belarri preste izateko euskara ulertzea, eta obizi izateko euskara zitzaiteko gaitasuna izatea. Eta nortzuren artean egin nahi du, nola plantatzen dugun antolaketa. Bueno, antolaketa hiru mailatan egitea proposatzen dugu, alde batetik parte hartzaileak egongo lirateke, bestalde sustatzaileak eta koordinatzaileak. Parte hartzaileak norbanakoak, lehen aipatu daun bezala, edo talde mailako parte hartzaileak izan daitezke. Sustatzaileak, helburua dinamikalik eta sustatzaileak gehien batzea denez, parte hartzeko deia luzatuko diegu erakunde publikoei, euskalgintzako eragilei eta bestelako gizarte eragile guztiei. Eusko Jaurlaritzak beraldetik, Euskal Herriko alik eta administrazio publiko gehienen gana joko du, eta parte hartzeko gonbitea luzatuko diegu, eta aldi berean, horiek ere antolatzaile eta eragile bihurtu beharko dira euren eragin esparruan. Topagunearen eri dagokionez, topaguneak aleginak egingo ditu, ahalik eta gizarte eragile gehiengana jotzeko, eta aldi berean ere gonbitea luzatzeko eurek ere antolatzaile eta bideratzailea izateko gonbitea egingo zaie. Eta, bueno, sustatzaileak aipatzen degunean, tokian tokiko sustatzaileak izan daitezke, edo Euskal Herri mailako eragileak izan daitezke. Tokian tokiko sustatzaile dagokionez, zertaz ari geha, bueno, tokian herriko ikastola, euskaltegiak, elkarteak, eta bar, ez? Eta Euskal Herri mailako sustatzaileei dagokionez, ari gara erakundi publikotako euskara sailetaz. Eta bukatzeko koordinatzailea, hau dena antolatzeko, eta hau kimen honen trakzio lanak egiteko, ba, topagunea eta Eusko Jaurlaritzako hizkuntza politikako sorburutzak izango da. Azkenik, bueno, azkenengo diapositiba bat jarri nahi genduke, ba, asko gustatzen zaigulako. Ostiralean izan genuen udaltopeko jardunaldiak eta bertan aukera izan genuen, ba, proiektu hau, kimen hau aurkezteko, eta ez hori bakarri, baizik eta aurkezpenaren ondoren, bertan zuden, 250 teknikariei aukera eman zitzaien, lantaldetan banatzeko eta euren ekarpenak egiteko. Ordu 45 minutu izan zuten hortarako, eta bukaeran, bueno, lehenengo diapositiba hau izan zen, eta diapositiba honetan jaso zen, proiektua dokimena entzun ondoren, burura etortze zaien lehenengo hitza. Eta hori dena posti batzean jarri zituzten, eta denak bildu eta diapositi bat eraman zen. Eta, bueno, ikusiko dezuten bezala, gure harridurako, zer beti baina bat edo topatzen du, baina denak izan zian hitz positiboak, hitz onak, horiek izan zian gehien errepikatu zian hitzak, itxaropentsu, elkarlana, aukera, ilusioz, espektante, ilusionantua, berria. Beraz, iso. Bueno, agertzen da, beldurra hitza, eta, bueno, beldurra kastintzea da, ez da, inertzia kastintzea da gure helburua. Orduan, bueno, itxaropenarekin eta irabasteko zerarekin bukatuko geunke saio hau. Bai, inorketzigun esan erreza izango zanik, baina gutxinez ilusioa eta itxaropena eta gogoa balima da, gai izango darela. Eskarrik asko biai.